Venga, neskak, posturak. Zein da? Botsuanako hiriburua. Zurekin bat. Zer da Botsuana? Botswana da emerituak elefantiak ezatzen zituen tokixe. Bai, badakit. Bai, zein da Botswanako hiriburua? Gaborone. Gaborone. Bai, gainera, hiriburu oso txikia da. Bilbo baino txikiago. Oin, gauza bat esan bitzut, ez badago zertan, fan etxera. Ja. Baina oso ziur bat irudi, Bat goia txikestut. Tipo honen zati hau olago ezagutza zean ningun, Gaborone ningun. Egongo guan. Ez naz inozioa, baina egon naz Mapsen, Google Maps bitartez, ikusten hor... Street View. Bai, Street View eta egon naz Gaboronetik pasatan. Estibu, vale, ez da la bilaiatu Google Estibu, no? Hori da, viajar virtual. Eta ez duk zure herria Google Mapsen erakutsi zenidan, Bai, bi minutu, oso politxa, bi kalo ditxo. Zuzen alda Gaborone. Lehen, badakizu zelan deitzen zan Botsuana zan da kolonialismo garaian. Zelan? Ahí ba, bota bihar deu. Bota bihar deu beste amarreko txikixa. Beak bazakixen asmatu hori zezala. Beutxilandia. Beitxu. Beitxu. Beutxilandia. Izkerrik asko egiten. Ez horregatik. Zer da parpixela gario. Zeuziraneko Beutxilandia. No sé, aquí tipo que historia de todo, ¿qué? Hombre, ibiltzen maza, ez da zure denbora Google Mapsen eta hortiga. Zein talderena da aukera berriak diskoa? STR, ETS, bulego edo nikotina? Aukera berriak, ETS. Jode. Hau bai dakigu. Jo, ez nik entzuten hau Dua Lipa, ez horrelako taldeak, orduan. Jakin gadotelako ez dakit. Neure bizibo du. ETS-eko inigo gukin ikasi zintuluzen, beti igual esatek. Bai, guain dela gutxi Googleek atzo eran neuno. 12 urte, Toulouseen, aurreneko juerga egin genuen eta inigokin fotografia zaltzitzeak. ETS. ETS. Jo, nire baten bilatu neban interneten ETS, eta esan agertu aukera berriak diskoa. Betxu ze grazioso komedia itxen publikoan. Ostra! Beste inor ez da bihar. Hau xera enciclopedia andante. Guk ala bazilatze ditxoan, ETS, enfermedad transmisión sexual, ETS, ETS. Gedeken, Tol Sarmiento. Ez dago gazki, enteratzea ETS-ei buruz, ez? Claro, Informatu bizkat. Bai. Aukera berria. Zein da minagoa? Pikantiagoa. Hauri. Hau zer da? Kuskuse. Kurria. Ui! Tabasko eta kaiena. Kaiena. Adona kaiena gero tabasko eta gero kurri. Bai. Bai, tabasko aurrena ez? Kaiena potenti izeten da, Tabasko be bai, Hor txisteako atzea ez? Ireagoan gaina txistea. Zein? Hola, tenéis Tabasco eta, sí, en la máquina. Ni askotan joaten az nire unibertsitateko lagunekaz, restaurante indio batetara. Zer ditzen da restaurantea? Punjab. Punjabera joaten zarete? Bai, eta Punjab dala Pakistaneko zonalde bat. Ala, workoa gara. Bai, ja. Workoa, herri xauria. Apagu. Joder, dena daki honek, ke kultura. Bai, te lo sabe, da. Mutilara autentikua. Zuzen alda erantzuna? Bai. Bai, ondo. Baina kixa piperminek kaiena esatezakona. Etortzen zan, haura, aleman bat etxea. Bai. Bai, izan desan. Zarek, arte zoan, kuguina restaurante bateat, eskatu zoan gindila. Eta bestia da, hori. Eta nire atxak. Horrek ez du behize pikatzen, hola ezinik ejal. Ixe guria ospitxelea eraman. Ba, betxo gara izea. Asmatikoa guria. Gaineak arnazio bultatzeko. Ostia, bai xixe ospitxelea. Joder.